Eguerdian aurreikusi bezala, arratsaldean giroa are beroagoa izan da Sevillan, Athletic hiria jendez lepo izan da eta kalejira ere jendetsua izan da. Zaleak iritsi dira dagoeneko Kartujara, baina ez dira barrura sartu kanpoan gelditu dira, jokalariak noiz helduko zain azken animoak emateko. Eta dagoeneko sartu dira Athleticeko jokalariak Kartujara, gutxi falta da partida hasteko, baina zaleek ezin izan diote ongi etorria nahi bezala egin. Espero ez zuten Athletic sartu baitira jokalariak. Mallorcako zaleek ordea izan dute aukera, jokalariei azken animoak emateko, oraintxe, izan ere, autobusak sartu diren atea, Mallorcako zaleen ateetatik gertu dago.